Igandean 18an Euskal Herriko kluben arteko nazio txapelketa azken geltokira iristen da. Finala ospatzen dugu. Ibilbide luzea izan da, azaroaren 17an aurkeztu genuen txapelketa eta 17 elkartek hartu dute parte aurtengo laugarren edizio honetan. Lehenengo fasea, bigarrena eta kuarto sakondoren semifinaletan lau klub iritsi ziren, Zazpiturri Amezketakoa, Irurtzun, Hernani eta Buruzgain Ultzamakoa. Azkenean bi klub izan dira final erdi horietan garaile eta finalak bi kluben artean ospatzen dute direla Irurtzun eta Amezketako Zazpiturri elkartea. Finala izango da igandean, arratsaldeko 5:30 emango zaio hasiera. Eta bueno, espero dugu jende asko egotea.